Bideo honetan ikusi behar ditugu nola ebatzi hemen dituzuen zirkuito hauek, eta eskatzen digute ere bai funtzio transferentzia. Hau da, VO, VI ardatzak edo grafikak irudikatzea. Hau da, zirkuito hauen erantzuna funtzio transferentzia bezala. Orduan hasi gaitezen. Hemen dukagu gure zenerrak, konfiguratuta tensio mugatzaile bezala, eta hemen tensio jarraitzailea edo buferra. Honek egiten duen gauza bakarra da, tensio hemen ipine, eta isolatu hemen ipintzen ditugu urrengo zirkuitoak. Beraz, zirkuito honen erantzuna hau zen. Tensio hau, diodo honen tensioa gehi zener tensio baino altuagoa baldin bada, hau finkatuta dago. Bajoagoa baldin bada, bietako bat moztuta egon behar da, batez ere hau, eta VO, irterako tensio, izan behar da, sarerakoa. Eta tensio negatiboekin berdina. Hau da, VI. Hau baldin bada VZ, gehi diodoaren 0,7 voltio horiek baino txikiagoa. Edo eta baldin bada altuagoa, minus VZ, ken diodoaren 0,7 voltio horiek. Hemen, bietako diodo bat egon behar da moztuta, eta VO izan behar da VI. Baldintza bazpare betetzen, hau altuago baldin bada finkatzen da tensiontara, eta bajoago baldin bada finkatzen da tensiontara. Orduene, nola irudikatu hau grafikoki, VO, VI, ia egin ezagun. Hemen ardatz bat baldin badaukagu, hemen VI baldin badaukagu, eta hemen VO, esan dugu, VZ gehi VD, baino txikiago baldin bada sarrera, VZ gehi VD, VD 0,7 voltio horiek izango zirene, eta bestalde minus VZ, minus VD balioa baldin badaukagu hemen, hau baldin bada 7 voltio, eta hau minus 7,7, eta hemen 7,7. Eta orduen tarte horretan, VO izan behar da VI. VI grafikoki irudikatzea da izan da zuzen bat horrelaxe, eta horrelaxe balio berdinetara. Ailegatu behar da, VZ ken VD, barkatu, minus VZ ken VD, eta ailegatu behar da, VZ gehi VD, onutza, onutza eta onutza. Hortik aurrera, VI altuago baldin bada, irteago tensioa finkatzen da balio hortara. Eta VI balio hori baino bajoago baldin bada, finkatzen da. Hau izango zen, tensio mugatzaile honen funtzio transferentziaren irudikapena. Oazen orain, bigarren honekin, ia. Hau izan behar da, irabazpen bat. Ez da gizien zen, irabazpen, inbertsurea edo ez inbertsurea. Kasu honetan, ez inbertsurea. Ia, begira, nola aztertu hau. Hemen VI, berrelikadura negatiboa daukagunez, hau da, VO ailegatzen da. Onutzaina, mutur negatibura, hemen berrelikadura negatiboa daukagunez, VI hau, izan behar dugu hemen. Beraz, kalkulatu dezakegu adibidez intensitate hau. I da berdin VI ken 0 zati R. VI zati R bat. Intensitate hau, hemendik ezin denez joan ez etorrit zeren impedantzia infinitoa denez, guztia hemendik etorri behar da. Hemen I izan behar dugu norabide honekin, eta tensioa horrelaxe hori behar da. Horrelaxe hortzen zan hemen, eta horren kalkulatu dezakegu VO, hemen omlegea aplikatzen badegu, edo VO kalkulatzen badegu, VO izan behar da tensio gehi, hemen erortzen dena. VO izan behar da, VI gehi I bider RB. I bider RB. Berdin. VI gehi I da. VI zati R bat, VI zati R bat, bider RB. Eta hemen dibakatzen badegu, VO eta VI, VO. Zati VI, geratu behar zaigu bloke honen irabazpena, geratzen dela, bat gehi RB zati R bat, eta hoxe izango zen, irabazpen hau. Eta hon lola irudikatu grafikoki. Bale, hau sortu behar zaigu gehiagotan, bloke hau, konfigurazio hau. Ez dugu izan behar VI, hemen beste balio bat izan behar dugu, baina hemen gora honek egiten duena izan behar da tensioa hartu eta amplifikatu bider bat gehi RB zati R bat. Bale, irudikatu dezagun hau grafikoki, horrela eskatzen dutela. Ia, irudikatu dezagun. VO, VI, super zakarrak, baina ulertzen duzu ez da, jarraitzen duzu. VO, eta zer egiten duenek? Pues irabazpen daukagu, positiboa, VO eta VI, malda hau izan behar dugu, VO eta VI artean. Horrelaxeko zerbait izan behar dugu, malda hau izan behar da bat gehi RB zati R bat, diseinatu dezakegulagu, eta badakizue irteerako tensioa asetzen zaigula, ez dakiz sarrerako tensioarentzat, V-satentzat. V-sat positibo, eta gero negatiboan minus V-sat negatibo, VI handitzen bada, hau asetu behar zaigu, eta VO ez zaigu. Hori baino gehiago handitu behar. Venga.
Konfigurazio inbertsorea. Hemen, berriz, berrelikadura negatiboa daukagunez hemen, bi tensio hauek berdinak dira. Hemen 0 voltio daukagunez, hemen 0 voltio. Beraz, hau baldin bada VI, kalkulatu dezakegu zuzenean intensitate hau. Intensitate hori da, VI, ken 0, zati R bat. Vale? Intensitate guzti hori ezin da hemendik joan, impedantzia infinito daukagulako hemen, eta norabide honekin ailegatu behar zaigu onutza. Beraz, hemen tensio horrela hori behar da, eta VO izan behar da, 0, ken, hemen erortzen dena, edo VO izan behar da, minus intensitate hori bider RB. Kalkulatu dugunez, edo honen berdina denez, minus intensitate hori da VI zati R bat, bider RB. Beraz, VO zati VI bakantzen badegu hemen, VO zati VI, sistema edo zirkuito honen irebazpena izan behar da, minus RB zati R bat. Hau diseinatu dezakegu izateko. Bat, bi, iru, lau, bost, bueno, beti negatibo, eta hau grafikoki nola irudikatu behar dugu? Minus hori kontuan hartuta. VO, VI, VO, VI, eta kasu honetan zer daukagu? Malda bat negatiboa, hau izan behar dugu. VO, VI arabera, horrexiko zerbait izan behar da. Eta malda hau da, minus RB, zati R bat. Hori bai, asetu arte, V sat mailan, eta hortik aurrera mugatuko zen, eta minus V sat balioan, hemen azpian, eta mendik aurrera horrelax izango genuke. Laboratekeen ikusi zen dute, aritu zineten VI-ren amplitudea handitzen, irterako tensioa asetu arte. Vale, kasu honetan horrelax izango zen. Goazen orain, intensitate sensore honen irakurketarekin. Hemen daukagun gauza bakarra hauxe da, intensitate, sensore honen intensitate guztia hemendik etorri behar da, honek ez dauka eraginik izan behar, bufferra delako, tensio jarraitzailea, eta hemengo tensioa honek inpini behar du hemen. Beraz, intensitate guzti hau hemendik dator, hemen IS daukagu, beraz, tensio hau V+, izan behar da IS bider R, zuzenean, eta jarraitzaileak egiten duena da tensio hori pini, VO izan behar da IS bider R. Hau, irudikatzea tontakia bat, izan behar dugu. Hemen IS, kasu honetan, eskatzen digute, IS arabera VO irudikatzea, eta IR malda duen zuzena izan behar dugu, asetu arte V sat eta minus V saten. Eta V sat. Venga, guazen honekin. Hemen daukagu sensore bat, intensitate sensore bat, eta honein resistenzia hemen dago paraleloan, eta hau da sensorearena. Eta nahi dugu saiztea honen eragina. Orduan nahi dugu intensitate guztia hemen joatea, orduan jartzen dugu operazionala horrelaxe, 0 voltio hemen, berrelikadura negatiboa daukagunez, 0 voltio horiek hemen izan behar ditugu virtualki, beraz, erresistentzia honetan intensitaterik ez dugu izan behar. Hemengo intensitate guztia hemen joan behar da, IS, eta hemendik ezin denez joan, hemendik izan behar dugu IS. Hemen 0 voltio ditugunez, eta norabide honekin VO izan behar da, 0 ken hemen ertzen dena, edota minus IS bider R. Minus IS bider R. Aurreko kasuaren antzekoa, baina orain minusarekin hemen. Orduan hau nola irudikatu behar dugu? Ia. VO hemen ardaz honetan, IS hemen, gero eta zakarrago, VO, eta kasu honetan malda negatiboa, horrela izan behar dugu, malda honen, malda hau izan behar da minus R, eta hilegatu behar da, pues, V sat eta minus V sat arte. Beti bezala, sat eta minus V sat arte. Baina honen malda izan behar da minus R, IS-enen arabera. Bega, goazen horrein azkeneko biekin. Ian daukat hemen. Aztertu ezagun hau. Zer egiten du honek? Ia hemen, berrelikadura negatiboa. Kasu honetan resistenzia batekin ez, kondensadore batekin, baina jarraitzen dugu berrelikadura negatiboa ipintzen mutur negatibura. Beraz, zirkuito labor virtuala izan behar ditugu, 0 voltio hauek hemen izan behar ditugu, virtualki, beraz, zuzenean kalkulatu dezakegu intensitate hau, izan behar dela VI ken 0 zati R, VI zati R, eta intensitate guzti hori ezin denez hemendik joan behar da hemendik, hemen I izan behar dugu. Beraz, hemen erortzen den tensioa izan behar da VO daukaguna, eta hemen kondensadorea daukagunez, pues VO izan behar da kondensadorearen tensioa negatiboa. Hau da, minus bat zati C, bider intensitatearen integrazioa. Minus I integratuta. Eta I badakigunez, izan behar dugu, minus bat zati C, eta intensitate hori da VI zati R. R. Konstantea denez, atera behar zaigu kanpora, izan behar dugu, minus bat zati RC, bider
sarrerako tensioaren integrazioa. Hemen integradorea daukagu. Sarrerako tensio baten integradorea daukagu, hemen faktore batekin konfiguratu dezakegula irabazpena. Hori bai, negatiba, baina ez du esola, jakingo genuke honi buelta ematea. Goazen orain azkeneko honekin. Ia, honek berdina. Berlikadura negatiba daukagunez, 0 voltio hemen, hauek hemen izan behar ditugu. Beraz, kalkulatu dezago intensitate hau. Kasu honetan, kondensadore bat daukagunez hemen, intensitate hori izan behar da, kondensadore baten bere tensio eta intensitateen arteko erlazioa dela C bider tensio horren derivatua. VI zati dt, eta hoxe izan behar da, hemen daukagun intensitate hori. Intensitate hori hemen dik ezin da joan, eta hemen di joan behar zaigu, guztia. Eta tensioa horrela xer hori behar zaigu. Plus minus, hau 0 voltio izan da, beraz VO, izan behar da beraz, minus, intensitate hori bider R, minus RC, bider, sarrerako tensioaren derivatua. Eta horrela xer lortzen dugu, bloke derivatzaile bat. Irabazpen negatibo batekin konfiguratu dezakegula, nahi dugun bezala, baina oinarrizko eraiketa derivazia. Ados.